Urola Kostako ostalaritza eta merkataritza establezimenduak bikaintasunaren adierazle dira eta bertan eskaintzen dituzten produktu eta zerbitzuak berritzaileak, bereizgarriak eta lehiakorrak. Herri txikitan zerbitzuak hiri handitan bezain onak eman daitezke. Profesionaltasunian da oinarria. Orain dela urte batzuk kosmetika naturalakin etzan lan egiten. Eta momentu hontan apustu hori egin genuen, pertsonen buruazal eta hileak babesten ditu eta ongizatetik hasten da. Olaieneko taldiak 5 partaide ditu momentuan, eta bai eman izan diot beti garrantzia ingurukoak izatea. Eta garrantzia eman baita azkenean lanpostuak sortu beritugula hemen bertako antzako. Eta hemen profesional handia daude. Produktutaz hitz egiten dugunean, gehiena zabalduta daukaguna da txistorra, txorixuak eta gero odol mota ezberdinak. Madridea, Valentzira, Kataluniara, Andaluziara, Portugalera iritsi da gure produktuak, Londresea ere bai, Amsterdamea ere bai. Berria atatzen dezunean ere, badakizu bezeroak izango dizula, hobetu daitekeen, ozero hobetu daitekeen. Danan gomendioekin produktu hobi ateratzea dela uste dut. Sentitzen dut inguruak badaukala, ingurua sostentzatzeko kapazitatea. Elkano Urola Kostako parte bada, ketariko izara baten filosofiaten barruan dagoen kontzeptu bada. Nik uste arraiaren biluztasunak ematen dela harridurarik handiena, eta gure lanka handiena hori dela. Esate arraiak non jandun, zer jandun, ze garaitan dagoen, sasoian sasoikuak, komunidade badago. Inguruko jendeak, inguruko jakintzarekin, nik uste hori beti egin dela eta mantendu egin beharko genukela. Berezitasunik handinean herritarrak dauken konpromisoa, bai dendakin, eta denda dauken konpromisoa herriakin. Tengo maiatzean egin dugu 100 urte bizirik, eta honek ekartzen duena da konpromiso bat, herri bati ematen zaion zerbitzu, kalitatezko zerbitzu bat, denda hau espalitze egongo hemen aian, azkenian erosketa guztiak egin beharko lirateke hemendikan kanpo, eta ez genuke nahi bihurtzea esaten da lo egiteko toki bat bakarrikan ez. Baizik eta herri bat bizirik mantentzea bere nortasunakin. 6 lanpostu dauzkau kooperatiban, herriko jendea da, herrian bizi dena, eta horrek ematen dio bere xarma bat eta bere berezitasun bat dendari ez. Ezin dugu denda handi horiekin borrokan ibili, baina bai, nola esan, daukagula hurbiltasunaren ezaugarri hori ez. Gure kanpinak daukan gauzaik onetariko bada, hemen dazkaun biztak, Zarautz eta Getaria ikuste horrek jende asko erakartzen du, eta alderantziz, guk ekartzen dugun jende hori gero herrira jaisten da, ikono garrantzitsu bat dela iruditzen zait, surflaria dan Europear guztintzat. Urria bukaera arte, surflari asko etortzen da, alemana, suitzarra, holandesa, belgikakoa. Azaroa, abendua, urtarrien, gehien jasotzen deune bezero perfila da, erretiratuak edo jubilatuak esaten deunak, sari bat jaso deu, Espaini mailako kanpinonenaren izena saria eman digute, urte guztian irekita egotearen kategorian. Nire aukera Urola Kosta. Eta zurea?